Luzera jauzia ere benetan ikusgarria suertatu zen, 3. postua Fernando Camporentzat, 2. Pablo Zidentzat eta garaipena irudiotan duzuen Igor Legardarentzat. Realeko atletak benetan jauzi ikusgarri egin zuen, honako jauzi honekin 7 metro eta 55 zentimetroko jauzia eta urrezko domina berarentzat. Pozarren zen Igor Legarda egindako lanarekin. Heptatlonean aritzen da Realeko atleta eta 7 metro eta 55 zentimetroko marka horrekin, orain arteko bere jauzirik luzeena erdietsi zuen. Bai, konkursoa oso ondo, zeren 7:52 salto egin dut bigarren jauzian, eta gero azkenengoa marka pertsonala 14 zentimetrogatik, eta oso ondo 7:55. 7:55 marka horrekin beraz, Igor Legardarentzat garaipena luzera jauzian. Atleta gipuzkoarrarentzat hurrengo helburua Espainiako txapelketa izango da. Bai, nire helburua marka pertsonala egitea da, eta Espainiakoetarako entrenatzea, zeren hori da garrantzitsua. Igor Legardarentzat beraz garaipena eta aldamenean Pablo Zid eta Fernando Campo izan zituen.